Gaturi proiektua aurkeztuko dugu gaur. Zer da Gaturi? Da proiektu bat Frantzia eta Espainiaren artean, Pirineos Atlantikos, Bearn, Errioxa, Euskadi eta Nafarroa. Zertarako, gure gastronomia arloan enpresa txiki eta ertainak kompetitibitatea bultzatzeko. Eta ze helburuarekin azkenean kokatzeko gure zonalde haudenak, erregio haudenak, destino borobil bat bezala mundu arloan, ez? Kanpoko turismoa begira. Eta zergatik gastronomia? Gastronomia da justo, ardatz bat ematen duna aukera, Nafarroa urte osoan atraktiboa izateko. Ez da bakarri gastronomia udarako gauz bat, edo udaberriko gauz bat, ez da urte osoan. Eta hor daukagu, Gaturi adibidez, baino ez bakarrik. Hainbat eta hainbat iniziatibak Nafarroan, ez? Herriberako, Tuterako, adibidez, berduraren jornadak, edo hainbat eta hainbat. Orduan, azkenean hori da, gure irudia azaldu mundu osoan, eta bereziki azaltzea urte osoan Nafarroa etortzea zoragarria dela.